Serrano, bueno, protokoloak agintzen du aurkeztu behar zaitu dela, baina zuk zeuk aurkezpenik behar ez dezun kazetarit aurkezlea zara. Zeuretzat. Ez, ikusentzule askorentzat, Euskal Komunikabidentzat, dintzat, referentzia handia. Eta nik eta jende asko badakigu zu kultur kontsumitzaile amorratua zehala, hau da, ikusi, irakurri eta entzun egiten duen kontsumitzaile aktibo bat zehala. Pentsatzen dut egun horren ondorioz gozamen badala, ez, zure lanbidea. Gozatzen duzu zure lanean? Asko, asko gozatzen da nire lanien. Hala ere gauza bat lana, beste gauza bat neuke ingo neukena, bai oso lotute du eskaz honetan. Segurazki lanerako ez pasan be, nire martxia hausan lehen beste lan batzuk egin dabe bai. Orduen orain egize da, bueno, ba, erabiltzen dutela jakin minau, bueno, ba, nire lanera bideratuta azkanin plazer rutsa dala. Erantzunkizun ebe bai, azkanien dalako gauza bat, bueno, ba, benetan siniste dut horretan, ez da, torren balizuen, eta sortze lanak pertsonalkin neuri eragiten dozten dana. Pentsarazteko, sentiteko, abestuteko, topera jarrita, kotxien eguzkiz de dauen nien, nire bide lagun dien geuzek die, nire bizitzarako ezinbesteko betienak, nire pentsaerarako, nire izateko erarako ezinbesteko tienak, eta orduan bai sentiten dut lan bihurtu dan momentotik, bueno, berantzukizun hori, ez da? Azkanien erabaki dut, bueno, ba, norabide bardinien nunela, aurrien dakoten pertsoniegaz, eta erabaki dut, bueno, ba, aber bitartekari lana eitzen duen, bere lana, gure bitartez, jendien gana iristeko. Bai, ebai sinisten dut oso beharrezko edana gure espirituaren zat eta gure espiritu kritikoen zat, bebai. Hau dana, eta horreitzik, bueno, ba, erasutxu baten jarraituko nuke bestela be. Eta era berean ere, lanbidea ere, luxu bat izatera iritsi daiteke, ez? Ba, bertsolari txapelketan nagusia bukatu eta zure platora, ba, Maialen Lujanbio bat elkarrizketatzeko aukera izatea, ba, ez dago askoren esku, eta hori luxu bat izan zen, ere ez? Pentsa. Gogoan dutan neola nire. Pentsa. Eta, gero, apurtxu bat ganera, bueno, abertxozale elkartiekin lanien, eta finalan bertan egon nintzen lanien bebai, eta orduan apurtxu eta doztute zegoen bebai, eh? Bueno, ba, irabazliek, ialegin egin gogein duen, gero, ahosabotik pasateko, kasunetan, eta elkarrizketa bat aitzeko. Orduan jarraitze zudana, eta ikusine banien, bueno, ze ari zan pasatzen ez da, eta Maialenek irabazi zegoen, nien, eta mozin hori dena, ja, ikusle moduen bakarrik sentitzen zune, eta jazten zara momentuen, raka, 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 hau galdetu ditzat, besti galdetu ditzat, besti galdetu ditzat. Egiz eda eskatzen dauen lasaitasune eskaintzen dule, formatu honetan eta program honetan. Egiz eda badakizule norazatu zen, euren aldetik, nahi dut esan, torrek laguntzen dagoela. Ez da, parakaida baten sartzi edo nola eta baten batek esatea, haupa nor zara eta zer eitzen zu. Bueno, badakigu, nortzukaran eta zer eitzen duen. Hori da. Eta gainera bultzatu nahi du eta esaten dune, eta gainera ikustarazi nahi du eitzen dune gaur hartien, orduen horrek laguntzen daue bai horretarako. Eta zure kultur kazetaritza lana, nuiz hasi eta nuiz amaitzen da, ez daude elkarrizketatzaile asko demagun zu eguneroko programa baten ardura eraman duzu, eta aste horretan zijoan idazlearen liburu erakurri duzu. Hori ez da medio asko guztitan gertatzen den gauza bat, ez? Horren, nuiz hasten den lana, nuiz bukatzen da, azte buruetan lanean zaude? Bai, klaro, bai, klaro. Azte buruek... Alegia ez dela, segula mutzen. Bai, klaro. Azte buruek... Bai, egiz da, azte buru lanien, hau, azte buru danak irakurten abil. Bai, bueno, egiz da, azte burutan irakurrengo neukela igual-igual. Egiz da, niretzat mundutik deskonektateko erabat liburu bategaz dala be bai. Egiz da, niretzat neure buruelikatzeko kontu bet badala kontzertu bat erazutie edo itzaldi bat entzutie. Orduen apurtxu bet, agenda markaten doztonek danak. Ez dakiz zein badator, bueno, ba, bere liburuek aurri hartzen dau, bai, segurazki agenda neukiko neuk, azterketa bat elez da. Ikasi behar zu, bueno, ikasikot, badakizu ikasi behar zu, ne? Bai, data bat jartzen bat zuen, ja ikasten jartzen, zara, apurtxu bet hori da. Data bat jartzen dut gauzetarako, eta orduen data barruen itzen dut. Bestela datatik kanpo ingo neuke, bai ingo neuke. Baina zuretzako ez da karga bat, ez ez du karga modura bizitzen. Ez, eta gana nire lan nada, eta gure erantzunkizune da, komunikatzaile moduen. Gero apurtxu eta esaten gabiltzena, formato kontue da. Izango bazen liburu baten aurkezpena,
aurkezten dan egune, zuk ez dakuzu zetan irakurri hori. Pieza bat bada minutu batekue edo bueno, ba, albiste txiki bat egitzeko korte batekin nahikue da. Olako elkarrezketa baterako, 20 minutu pertsona batega zauzena, ba, jakin behar zu nordan, errespeto minimoz. Nik deitzen zatera. Liburu bat iburu zitzen behar bat ez. Claro, zuk deitzaztasun irikasunetan bebai. Claro. Errespetu minimoz, zuk deitzuztasun, nik etzu zoatie. Orduan dinosu, zeitzik aukeratu nozu ni. Mm-hmm. Ba, zuretzat interesgarria izan lehik. Orduan, nik aukeratu dut ezgoan biatuek. Zeba, ba, interesgarria delako, edo liburu hau, bueno, ba, ezagutarazi nahi dutelako. Eta orduan, errespetu horretatik, nik ez dut idatzi, nioiz liburu bet pentsa. Errespetu horretatik eta miresmen horretatik, bueno, ba, ezagutzen dut, ikusten dut zer dan, eta liburu eri buruzko elkarrezketa bat plantieten zatie. Mm-hmm. Nik sortzaile danari, euren lanari buruzko elkarrezketak plantieten zatielako. Torduen goza, eta lanien sartzen zara nien. Mm-hmm. Tabakaleran gaude, elkarrezketat egiten, eta hemen egiten ari zarete Berben Lapikoa telista mm-hmm. saioa. Berrien egin dezuna elkarrezketan ipatu duzu oso elkarrezketaren genero horren oso aldeko zarela, oso Banai. Eroso sentitzen zara. Banai. Umetatik, eta ikusle moduen, eta horrek bueno, aspaldiko dinosaurion elkarrezketako oso gustura ikusten dituen. Termida eta hoek, edo? Kintero eta, benetan, eh? Claro. Eta, ba, gure kultura telebizoa hori da, eh? Bai, mila bera, bai, esate baterako. Gustaten da, elkarrezketa kontu hau, ez da? Eta gero konturetu nahi irrati zen ze gustura entzutu dute zen, eta elkarrezketa luziek eta landute dauzenak, eta asko gustaten dazt. Orduen, kontsumitzen dut, eta egitie da lujo bat azkanien. Zeure bururi asko eskatzen zuen gauza bat dabe bai, azkanien esaten gabiltz, iraupen luzeko gauzei buruz berretan gabiltz, orduen saiatzen nahi, berari buruz irakurten prentzan zerrezan dauen, nondik nora pentsaten dauen, jarraitu alizateko ez da, dana. Gero egize da batzutan, lan horrek danak, emaitzen moten zu da, inozu, uah, zeharki geratzu da nik be, dana irakurri dut, eta bestatzu da, nez? Igual beste leku batetik du lako, ez da? Bai, gero zapolitxe dan hori. Zure galdetek izan jarraitzi da bestien bai. Hori, segitie. Orduan ikasten be, bai, egunero nabik asten, egunero nabik asten neure burue lasaitzen, neure burue ez jartzen, ez dakiz ez zigentzia mailatan, gozatzen baino. Eta entzun eta jarraitu, dakoten oinarritik. Orduan, ez dakit, gozatzen nabil. Meritu handiena da hori guztia zuzenekoa danean, eta zuek oso ohituta zaudete, ez? Orduan nik uste hori meritu oso handia dela zuen aldetik. Bai, igual hobeto, beste adrenalina bat. Bai, bai. Jakin behar da. Adi egon behar zara. Bai. Zuzenien buruek oso ondo funtzionaten dau, eh? Da alarma egora kontinua bat. Yeah. Benetan, eh? Dakizunin igual... Ni kanbio zure gana juna izenetan, poitxe egin da bukatu, da, zuzenekoa horregatik haizu zen. Nekatzen da basko, bai, eh? Asko bai, nekatzen bai, da burue, bai, da egoera bat, bai. Ez dakitxe egon behar zarana, da, buah, ez dakitxe zuma guztatu, maite mintzil ez da, eh? Denpara dana zauz, sentitzen geuzek. Mundu osa modu abionen utzi eta hortan enbara bai, zu gainera. Bai, bai, eh? Da ganean urten bida, eta zio zer pasetan badan, urten behar zu hortik, ordu no zondo dau. Ba, Ahozaoko telista saioan, esango nuke kulturgileen askorentzat azkenen nolabaiteko aurkezpen baten edo iragarpen baten erromesaldi horretan ja erreferentzia ezinbestekoa da zuen programa, ez? Bai zuzenean ikusteko edo bestela nahieran, ez? Oso ondo funtzionatzen duelako bai, bai. Zuen programak ere, ez? Guk hor behar zaitugu ikasturte berrian, antzeko programa batean, edo, jaski. A ber, neupen nahi dut. Ba, ez, ondo legoke, ez da. A ber, ondo legoke, bai. Nik uste beharrezkoa da laulako formatu bat, eta ez da, ez, ba, bueno, ikarra... Nik uste beharrezkoa da laulako formatu bat, bai. Nik uste beharrezkoa da laulako formatu bat ikusle moduen, eta nik uste beharrezkoa da laulako formatu bat kasetari moduen, bai, esaten dut, eta, bueno, ba, kasunetan Euskal Telebistako langile moduen. Nik badakit, eta oso konstienti nahi parrila zabalak izan behar dabila, jende guztiarentzat leku egon behar dela, baina jende guztiarentzat leku horretan sartzen nahi nibe bai. Mm-hmm. Ezta? Eskaintzen dutena bai. eta helerazi nahi dutena. Eta bada, segurazki, ba esain publiko masiboentzat produktu bat. Bat ez be, bueno, ikuslien aldetik alegin handiz eskatzen dagoelako be bai. Zut jarraitu nahi bazu, oso pizutxueti ez batzutan, eta datu asko, eta bueno, jakintza maila minimo bat eskatzen dau, edo behintzeta legin minimo bat, ez da? Orduan, gauze batzuk oso errez ikusten die, mm-hmm. ni ban nabil beste formato batzuk eitzen oso errez ikusten dienak.
eta oso arrakastatxuetienak publiko aldetik. Baina, esango neuke, da lehen esan zutena, eta lehen esaztasune, internetetik jasotzen da, kalien jasotzen da, nik feedback hau jasotzen dut. Eta zenbat eskertzen dauen, hau ikusi nahi dauenak, hau eskaintzia. Bai. Orduen, bueno, nahi etesan, nik defendatzen dut formatu hau, eta ia badakun, etorkizunien aukeri jarraitzeko edo bai. Bai, horre bada ibilbidate zazpimarrakin hasi izana, horre irukote fantastikoak elkartu zineten, ez? Maialen, Iban, zuzio, baina, bueno, ez zaitu horitzen oso nostalgikoa zenik ere, eta zu oso ondo egokitzen nahizea oso formatu berri eta ezberdinetara, eta hortarako ere, ausardia ere behar da, esan nahi, hori ere importantea dela, ez? Bueno, azten zu ez, ezta? Azten zu ez profesionalki, azten zu ez, azten gu ez pertsona moduen, eltzen gu ez, ez da, gauzasko ikasten gu ez, eta relativizeten gauzek, bueno, Maialen eta Iban ezaztazu, ba, seguraski ezinbesteko bi figura, ni momentu honetan egoteko hemen. Nire ibilbidien badalako, bueno, batez publikoari begira, ni olako iban aielako, bai, hori neupakarretakit, eta zuk nire lagunez arana. Bai, ekaro, publikokuek ez daki zelakoen aien, ni, dordun dinosu, ba, beste katxondeo formato batzutatik, basatoz orain, honetara esaten zu, ui, ez dakit, da nahi txan dau, bueno, bai, ni hau nahi, bai, bueno, dorduen hor dau momentu baten, ba, Maialen hiri arte bat, olako apustu betitzen dauena, da asko eskertzen zat, ze alkarrezetu barik asko, bai, agur da agur ezagutzen ginen, bai, lanien batera egon barik. Eta hor badau olako lanien azten gara, eta hor badau olako guagu. Konexio bat. Bai, bai, ze tipa azkarra dan, ze langile dan, zenbat, ze ondo moldatzen dan, ze elkarrezketa honak itzen dauzen, hor nire alde tipa da olako miresmen punto bat, eta asko ikasteko aukeri, eh? Eta gero hor batzen gara Iban eta Bizok, ez daki noiztik, batun barik egon gara na, oso harreman honeuki gendun gaztetan, beti izun oso lagun handizekin ginen, da gero eukidu harreman honetan urte danetan. Abiadura handiko burmuina duen, bai, bai, atrebea eta oso azkarra. Eta orain batu ginen azpimarran, eta esan gara, bata bestientzat ezinbesteko helduleku, bata bestientzat ezinbesteko konfesore, psikologo, lagun, ja, neba gazteetzat hartukot, eta hor sortu da, batez behar maitasun hori, Ibanegaz jaso dutena hortik urtetik ja gaur egun ezinbesteko da nire bizitzan, eta nire egunerokuen, ez da, Ibanegaz dana komentaten dut, bai, bueno, maitasun hori behar izan dut momentu horretan, hau dana egin alizateko. Urte bat izan zen, iruruk egon garana, gero Iban informatibutara asun zen, eta Maialenek, ba, bide politiko hartu zauen, eta Maialen eri akortan egin telefonoz. Maialen, bai, zubarik zela ningotau. Da berak, zuk nahizuntan alzu egin. Hala, zer dinosu, zuk nahizuntan alzu egin. Dezakizu zumat eskertzen zaten, dinosu olako berbak esateko, jo, honek badin honik den nahizuntan dan aldotele egin, ba, zeitzik ez. Eta olako, bai, behar diztarteko olako maitasun lekutxuek, noperak hartzeko lako indar bat, Kike Gasbardine pasadazten. Kike Gasbardine pasadazten. Apurtxu bezan, bueno, ba, telebistako, bai, proiektu ezberdinetatik, eta apurtxuet, bueno, ez dakit, neure buru izaten, nire hau gustaten daz, bai edo ez, nik hau nahi dut egin, da derrepento lako maitasun tarte bat opatzen zu, baten batek babesten zaitzule, maite zaitzule, da sinisten dagoena zutan, da inezu, bai, holan bai, holan bai. Eta urten poderioz, kazetariok gure agenda propioa garatzen dugu. Zure agendak kotizazioan balio ondia izango du. Zu bakizu klasien tarteka, ni klasitara zuten nintzen, zu? Venga. Zer? Ni klasitara zuten nintzen. Unibertsitatea da, ni lanean hasi nintzen, bere ala. Da, ze aitzaki. Ez benetan, eta benetan Leioako kafetegian aspertuten nintzen. Ni ez. Eta bigarrengo maian ja lanean hasi nintzen. Ni nintzen aspertzen, kafeteizen, asko ligatzeko leku bazan, ni ligatzen nuen bastante universitatean eta oso urte honak izan diez, baina klasera ze guztora zuten nintzen bebai. Klase salien nahi, ni. Ni oso gutxitara junitzen, baina bai, Xabiera Ierdirenak ez dituen galtzen. Bueno, matrikula nik, eh? Zuk ez, oso ondo, zuk. Oso ondo feitzeak zu. Aier digaz bakarrik, eh? Bueno, entzun. Eta orduen, klase batean, holan oso bitxide duen ginen da baten batek dino. Destaki ze irakasle zen, kasetari baten zat, agendi ezinbesteko da. Eta geratu nintzen, klak, holan geratuten zarana, bai, eh? Dor geratu zen.
Bueno, nik horregatik galdetu dizut. Bai, barru arte sartu ne. Eta gero beste klase baten desatzen da benin. Kasetari zontzat kode deontologikoa da. Zuk nahi, ezun nahi zehoz ere itzeko eskubide dako. Haulako gauzekaz gehiatzen nintzen. Dordun, derrepente hau zolan gauze batzuk barru arte sartuta dako tezenak, joan beharko emoto dutena, ja? Bai, barru arte sartuta dako tez, eta sinisten dut profesionetan, ez da? Eta agendarena konturetu nahi, bai, berehala konturetuten zara. Berehala konturetuten zara, ni oso gazte, hirugarren mailan lanien, hasi nahilako neue, bai, irratzi zen. Da, konturetuten zara, jenti ezagutu ala, bueno, bat topatuko zara la, eurekaz urrengo bidarbe, bai. Ba, oso talentu handitze dago lakon, edo gauza askotan sartute dago lakon, edo merezi dago lakon, edo nahi dutelako. Niretzat, agenda hori lortzeko izan da, ezinbesteko hurbilketa bat jentien ganako, batez be, ba, sortzaile, kasu honetan, ez da? Ezagutu euren lana, eta euren lana ezagutute lortzen zuen maitasun puntu hori. Bai, eta konplizia handia, ez? Bai, bestela, ezagutzen ezune, zaindu maite duzun hori, ez da? Ez que espasun ezagutzen, azkanien, eta orduan nik horrik usten dut, neuradineko jentie, hogei urtegaz, zema gauza itzen dauen, kantuek itzen dabila, aratona dabiltzezela, ez dakiz erzortzen dabiltzezela, ez dakiz nahi dakoiela, esaten dut, wau! Dordun da, holako miresmen, maitasun, urtiek aurrera duez, eta zenbat gauza itzen dabe neurek. Bai. Eta orduan esatezu, bueno, pues, agendan bagauz, ba urte asko pasatu dielako besteak beste. Bai. Eta danok, gazte izan ginen, sasoie oso parua izan zalako ontxe konturetuten nahi, eh? Bai. Bai, bat zeuen lolako izkuntzarekiko kezka bat be bai, sortzen lanak euskera ziren, etorrin gendu nolako... Musika gintzen gainez bat zeuen, gober bada horrein erortzen aidan industria bat, ez? Eta horrek asko egiten zuen, ze profesionalizazioaren bidean oso aukera handiak zuen, bai. Torduen, ba hortik datozen maitasunek, azkanien urte askotako zagardauek dauzatzen, zagardauek labie da, ez bakarrik lana. Bai, bai. Bai, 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 gizuz. Bai, hori da. Ez, eta agenda horretan, eta pixkate bizi dugun garai zail eta arraro, eta ez ezagun honetan, ba, seguro zure agendan ere, ba, daudela, ba, jende bat sufritzen ari dena egoera hau, ze kultur gileen panorama, eta kulturari lotutako lanbideena, ba, oso egoera zaila bizi du, ez? Ez bakarrik artista, baizik eta baita ere, lanbide horiei lotutakoa, ez da. Bai, asko nabil sufritzen, azken aldi honetan orokorrien. Nabil sufritzen, gizartien ikusten, bon, nabil sufritzen hil jan jentie. Jentie gogoratute eta beren familize gogoratute. Nabil sufritzen, kasu askotan, hau dana kudeatzeko ze diskurso erabilien. Nau sufritzen, ze izango dan, edo ze etorkizun, edo ze... Zer gertatuko dan, niretzat ezinbesteko edien geuse asko gaz. Eta orduen esaten dut, egun batzutan nago esaten dut, oso baikor eta momentu eda, eta aldatu eta aldarrikatu eta batu beharko gara, edo danak berdin jarraituko daude betikuek sufriduko. Ez dakitxe orduen non jarri, ez da? Bai, bazan asmue, programa honena eta berben lapikoena, bueno, ba, momentu honetatik abiatute diagnostiko bat eitxia zer gertatuko dan momentuen, zer gertatu dan unien, ze eten ekar dagoen honek dana, eta batez betorkizun ere begire zer, ez da? Dorduen lagun sortzaile, lagun ez ezagun jendien, bueno, ba, kontakizunekaz asko nabil sufritzen, ikusten dalako... Panorama gordina daulako. Bai, atzera pauzu importante bat izan aldala, geuse askotan, Euskal gintzari dago kionez be bai, bitu krizian ze pasadan ez da, erre gintzari dago kionez be bai, sorkuntzan, emakumien eskubidietan, ez da gitz, badagor, ze diskurtso dagoen nagusitzen orain, leku duanatan be bai, ze ikusgarri egiten dien diskurtso batzuk ustez atzien utzita ondizenak, orduan irudituten da, ezte, bueno, banabil hor sufriten, bai, badala momentu bet, eusteko eta defenditeko dakune eta obetzeko dakune. Ze zuzeu asko bezala, orduan, emozioen gurpil zoro horretan sartuta gau, ez? Bai, nahorra asko entzote. Eta oso ondo harrapatu nahu, eh? Ze, hemen egon gara berroetan psikologuek eta doluan eta dituak dienak eta olakuek, ez da? Olako egora bat harrapatu basaitu txarto, pentsa aurretik edo ze gaitxik, ez da nahi pentsatu bez, ni honai top, oso ondo, oso pozik, martxa baten kristonan, eta asko sufridu dut. Asko sufridu dut egoeran zer dauen pasaten, bai,
eta batez be hori da, bueno, bai, tristetu, ze asarratu eta holan enai egin. Yeah. Egon nahi tristetu eta egon nahi plof. Yeah. Bai, bueno, badatorria indarra barriro beharkulako. Berriro ea elkartopo egiten dugun kafeantzokian, ez? Adibidez. Hori ezinbesteko hori izpide bat, urrengoen olako elkarrezketa bat edatortzeko. Guazten... Faltan botaten dote. Klar, bai, noski. Ostegun ero guez gu? Bai. Bai. Zinbesteko da, azteko momentu. Gainera esan egin behar dut, iaskizue, bai benerakien. Zurekin egon da nago kontzertu batean. Eta ikusi dut nola zu ernegatu zaran berbetan daun ikus legendarekin. Batera errespeturik adierazi gabe taula gainean daun musikariari. Eta horrek asko egiten du zure alde, ni adizolakotan behar bada gehiago lotxatzen naiz, eta sufritu egiten da, baina zu ezuk oso jarrera aktibo hartzen duzu. Horretan andratuten hau, Joni horri gartzen dut andratuten hauela. Kontzertu batera bazu ez, andratuta, ez andratute, bai. Kontzertura bazu ez, mesedez, errespetuz musikariarekiko eta errespetuz publikoarekiko. Badakizu nola joan zara, ez? Badakizu nola zuzen. Orduan, berbetan, izildu mesedez, berbetan, izildu mesedez, bazuen desan. Askotan itzen dut. Bai, gero itzen dut trenan eta bai, baten batue bideo ikusten kasko barik, desan itzen zat. Da batzutan, ba, nire kalterako, beran itxuri ikusitxe egunen baten, arazoren bat eukikotelako, bai, igual ez den zat. Txo, nipa dakot bideo bate. Dano jartzen badun, baja volumena edo kasko kimine edo respeta porbet. Ba, ja esan itzen dut. Bai, bai, bai. Gore gauzek, bai. Oso ondo irututzean, gainera, horregatik esan ditut, bai. Bueno, eta zuek okerrez banago mendiak atera eta bazoaz Gasteizera, kulturunea programa ere aurkezten ari zara, eta hori ere entzun dizut behar-beharrezkoa zala, ez? Telebistak funtzio publiko bat betetzen du, eta kultura pantailaren bidez konsumitu behar izan dugu garaia honetan, ezinbestekoa zen horako programa bat egitea ere, ez da? Bai, eta ganera oso zain dut eta oso txukun egiten gabiltz, hor badau, bueno, da Euskal Telebistako kanpoko programak egiten duzen lantaldi eda, ez da? Eta orduen hor badauz, bueno, ba, kamara oso txuluek, unidade mobil handize, eta onelako gauzek itzen duz, ba, bueno, korrikasi eretan, eta olako gure tramankuluek kanpora ateratzen duzenak, pelota partiduetan. Orduen, olako makinaria dana jarri dakasunetan, bueno, jartzen dana, ze olako programak itzen duz, eta grabatzen dizulako ikuskizunek. Bai, bueno, azkanien makinaria jarrita, medioak jarrita, oso txukun geratzen dabil irudi aldetik, eta gero zederra musikarizek holtza gainen ikusti, eta gero eurek esaten zuie. Ba, ze gogo. Behar ruen, ez? Bai, dordun da sentimentu bat, Joni, ikustie egoten nahi, bueno, aretuen goizen, butakadan eta usutxik, egoten gara hiru laholan eserita, kamarak lanien, soinukuek eta, amaitzen danien kanta, danak azten gara txalokalan emozionata, ez den zuten ez zebez, da holako magiaz gozatzeko momentu bet, eta irudituten da, bai taula gainien dagoena, eta bai gu, oso konstientiek arana, guau, zemat balizo dagoen honek, eta ez duk jorain arte, eta ez dakigu noiz eukikun, ez da? Eta bultzatu behar du, ezinezko da ez laguntzion ere, bai. Zorin urrungo pausa izan barko luke, aretoak ez egiten zen bateko tamainan eta proportzioan, baina irikitzea eta musikataldei aukera ematea. Eta hori horrein dikan ere, badirudi oso irizpide garbik ez daudela, eta lehen bai lehen profesionalen zuzenekoen elkarteak eskatzen ari, erregutzen ari dira, hilabete luze doaz, eta aukera hori zabaldu inbar da ere, terrazetan egon gaitezken bezala, egon gaitezken manaldi bat ikusten, edo albideatu barko litzateke behintzat. Bai, eta kontuan izan eta agendara ekarri, nahi dut esan, zelan konponduku hau, esan dakuet, terraza baten bagauzelako eta metrora sartzen garalako, orduen, zelan jarri baliabidiek honetarako. Egiz da, formatu txikiz hauetara joan berkule, bai, oso haituta gauz formatu txikizetara be, bai, orduen, bultzatu formatu txikizek, emon lan hori, agenda hori zabaldu, ez dakit, nik uste dut betiko moduen. Dala lehentasunak markatzie, eta nire ustez lehentasunezko kontu bat badau. Orduen, jarri beharko datzo behar dauen arreti honeri. Bueno, bukatzen joan barrak hau plazara handi izan da, Iaski. Ez dugu, bukarako utzi dut, baina txap aldizkarien zero zenbakiko bi elkarrizketa zailak hemen parez-pare gau, eh? Zuk Alex Sarduri egin zenien elkarrizketa, Durango plateruenan. Bai?
Eta nik nahi neuke Donostian nire Garmendia aktoreari. Eta orain magia guzti hori eroringo da, ze kontatuko izudu nik sekulako agineko minez egin duela elkarrezketa hori, sufritu nuen ikaragarri. Zu horrelako egoratan ere egon zara, ez da? Ez dakit agineko minez, baina gora bereziak seguro bizizan ditzezula. Bai, bai, ebun, oitzintzak aurre, bai, astuten datzu momentuen. Ez dakit zekauzerik txarnataiku baten bat txartu dauen nien, nik gogoratzen dut asko sufri dutela amu mailzan nien esate baterako, ez da? Eta egin behar, bueno, da utxe egin duten egun bakarra. Gero igual eukiot bebai baten bat beste kezka batzuk eta egin behar eta konturetu nahi egiten astuitzen aztela dana. Bai, bai, bueno, min leku danetan hori bai, kalenturie hori bai, beste sekretu batzuk elkarrizketatzaileaz, be bai. Osa, holako gauze danaia geuretzat gordetzen duz, bai, ba, plazer bat ze, bueno, behar zauen txapek, be bai, holako amu ona, azteko ez da? Bueno, bide luze egiten ari da. Gure ba, amu ona beharrezko esan, esateko zer zetorren, gero. Bueno, bukatzeko normaltasun berria etortzen denean, zer egin nahiko zenuke zure zerrendan, zer dago? Londonea jutea adibidez, orain beste maiten duzun niri burua? Bai, Londresera bai, mesedez. Nire lagun min bat bizi dan, Unai, bueno, telebistan ezagutu ginen, bitu, karaokin ezagutu ginen. Unai tabizok eta, ja, hogei urtetik gora, superlagunek arana, danak kontatzen zago alkarreri, oso ondo pasaten du batera. Eta orduen, beragaz, Londresera zutie. Eta nahi dutena da, gauze, normal bat. Ardautxu bet hartun, kafantzok izan kontzertu bat ikusi. Elkarrekin kontzertu bat ikusi, asko ikusitu elkarrekin. Claro, bai. Horrekin konformatuko gara. Bai. Bueno, Iazki, eskerrik asko eta ondo segi eta lan ona egiten jarraitzazula. Barbi. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi.